Pentsa ezazu une batez, zer gertatzen da eguneroko eginkizunak, bat-batean, erronka gaindiezin bihurtzen direnean? Israelen, adineko askorentzat, jatea, garbitzea edo janztea bezalako gauza sinpleak etengabeko laguntza eskatzen dute. Baina ez da soilik zailtasun fisiko bat, duintasun pertsonalaren eta independentziaren galera ere bada. Eta hori dena errenta txikiko errealitate ekonomiko gordinarekin lotzen da gaur. Arazo honi eta dagoen irtenbide berritzaile bati buruz hitz egingo dugu. Askorentzat oraindik iritzi ezina dena. Gure gizarteko adineko askok borroka isil bat bizi dute egunero. Dutxatzea, jatea, janztea eta norberaren higienea mantentzea, guretzat hain errazak diren keinu horiek, benetako odisei bihurtzen dira. Askotan, laguntza behar izaten dute zeregin horietan, eta horrek independentzia galtzeko sentsazio sakona eta duintasun pertsonalaren narriadura sortzen ditu. Pentsa ezazu nola sentituko zinatekeen, zure gorputzak gehiago erantzuten ez badu, zure eskuetako mugimendu sinpleenak ere zailtasunak sortzen baditu. Horrek etsipen sentsazioa dakar. Zailtasun fisiko horri, errealitate ekonomiko gogor bat gehitzen zaio. Adineko asko diru sarrera baxuekin bizi dira, eta askotan, desgaitasun prestazioen mende daude ia erabat. Honek esan nahi du beren bizi kalitatea hobetzeko irtenbide aurreratuak. Hala nola errobot terapeutikoak, ezinezko amets bat izaten jarraitzen dutela. Luxu bat balira bezala tratatzen dira, oso gutxiren esku bakarrik daudenak. Baina esan diezazuedan zerbait, errobot terapeutikoak ez dira luxu bat. Bizitzak aldatzen dituen irtenbide bat dira. Hauek lagundu dezakete erizaintza sektoreko lan karga arintzen, eskulana falta den lekuan hutsune hori betetzen. Eta, batez ere, gure adinekoei independentzia, segurtasuna eta askatasuna ematen diete eguneroko bizitzan. Teknologia honek pertsonei duintasunez bizitzeko gaitasuna itzultzen die. Egunero dutxa bat hartzeko gai izatea, inoren laguntzarik gabe jateko aukera izatea. Hori ez da pribilegio bat, duintasun oinarrizko bat da. Jarrera aldatzeko garaia da irtenbide terapeutiko aurreratuak. Eta bereziki errobot terapeutikoak, osasun saskian sartzea ez da soilik gizarte urratz zuzen bat. Osasun sisteman eta gizarte osoan egindako inbertsio adimendun bat da horrela. Ziurtatuko dugu, bizi kalitatea hobetzen duen teknologia hau ez dela gutxi batzuen esku bakarrik egongo. Baizik eta behar duen orok eskura izango duela. Ez dezagun ahaztu, independentzia, duintasuna eta bizi kalitatea ez dira pribilegio bat. Oinarrizko eskubide bat dira. Ikusi gure hurrengo bideoa teknologia hauen sakontasun gehiago aztertzeko.